Martxoaren 15 eta 22an iraganen dira Egiko bozak Ipar Euskal Herrian. Bi itzuliko bozak dira, baina Egi gehienetan lehen itzulitik erabakiko da nor izanen den auzapeza. 114 egitan zerrenda bakarra aurkeztuko da. Bozkatu aintzin jakinen da beraz, nor izanen den auzapeza. 31 egitan, bi zerrenda baizik ez dira izanen, eta funtsean, 14 egitan baizik ez da bigarren itzuli baterako aukerarik. Zerrenden osatzean, eragin zuzena izan du iazko apirilean onartu zuten lege erreformak. Goitik behera aldatu baitu 1000 biztanletik beherako egietako bozka sistema. Duela 6 urte, ezkerreko abertzaleek zerrenda zabalak bultzatzeko pario egin zuten hainbat egitan, eta arrakastatsua izan zen, bereziki Ego Lapurdin. Alkatetza lortu zuten Ziburun, Urruñan eta Biriatun, eta baita Aetzen ere iaz iragantziren hauteskunde partzialetan. Itsaso eta Donapaleu ere aipatzekoak dira. Lortutako Egiko etxeak atxikitzea erronka bat izanen da, baina aukera errealak badira beste batzuetan ere. Arbona, Azkaine, Senpere, Kanbo, Maule, zenbateraino aldatuko ote da mapa politikoa, hori helduden martxoaren 15 eta 22an ikusiko dugu. Aldaketa esperantzaz, Baionara begira ari dira initz. EH-baiko Jean-Claude Iriartburu, ezkerreko sentsibilitateak biltzeko ariketa egin baitu Baiona mugimenduan taldeak. Funtsean, legebiltzarrerako hauteskundeetarako osatu zen Fronte Popularraren logikan. Bi erronka daude, batetik, nork hartuko duen ezkerraren gidaritza. Ezkerraren batasuna gailentzen bada, frantses nazionalista Jakopinoak jokoz kanpo gelditu daitezke. Bigarren erronka, azken 60 urteetan eskuinaren esku gelditu den hiria ezkerrera pasatzea. Hori, zailagoa izanen da. Beste lehia bizi bat, Kanbokoa izanen da. Marieneko hirigintza proiektuaren kontrako gatazkan markatu du egia azken urteetan. Han aurkeztuko da Peio Etxeleku, enpresaburua eta EAJ-ako figura. Ez du gordetzen Euskal Hirigune Elkargoa gidatzeko duen ambizioa, baina auzapez izatera iristen ez bada, mapa politikotik desagertzeko arriskua ere badu. Bada egietako lehia, eta bada azkenik elkargokoa ere. Hori izanen da Egiko bozetako 3. itzulia. Tokian toki diren emaitzek argituko dute gehiengo berri bat osatzeko aukerarik baden ala ez.